Prestotasuna, etorri da, Kaixo lagunak, hemen gaude berriro ere Burlatako jaietan. Gaur 3. eguna daukagu. Burlatan zehar ibili gara jendearen bila, baina ez dugu inor aurkitu. Zer dela eta denak hemen daude, intxaustian. Gaur kaldereten eguna baita. Baina gu oso sukaldari trebeak ez garenez, bagoak galdera batzuk egitera. Aurrera. Kaixo, begira, hemen gaude sukaldari trebe batekin eta galdetuko diogu. A ber, nola egiten da kalderete gozo bat? Bueno, nik uste importantena dela denbora, denbora izatea egiteko eta hemen aritzeko bueltak ematen eta bat. Eta bueno, sua ona izan dadila, egurra ere, bueno, horretan badira espertuak esaten dutena zein den nobea eta. Baina, bueno, nik uste denbora pixka bat, patata onak, niri hori asko gustatzen zaizkit patatak eta dagoenakin, besterik gabe. Orduan zure ustez hobe untxia ala patata, kalderetea? Haizu, ez dakit. Untxia normalean gutxi dago, haragia gutxi eta patata asko eta niri patatak asko. Eta sekretu txikiren bat duzuzuk zure kalderete? Nirean batzutan botatzen dut pixka bat erramua, laurela, eta ez, batez ere denbora izatea egiteko eta sukaldari ona kontratatzen. Hori da. Oso ongi, eskerrik asko. Ongi pasaz. Honegin, berri. Kaixo lagunak, hemen gaude beste kaldereteetan partaide batekin. Kaixo, zuek zer moduz da zuen kalderetea? Bueno, begira, guk kaldereterik ez dugu egiten, porque nahiko alperra gara, orduan bakoitzak ekartzen du etxetik zerbait prestatue, eta etortzen gara, eta listo. Gainera ez dugu gizonek eta gogorik su egiteko eta bar, ez dugu kalderorik, ez dugu zer, baina ez dugu jai gehiagoa galdu nahi. Orduan berez, hemen gaude, disfrutatzen, minio, beste modu batera. Mira, orduan zuen ez dizuegu galdetuko kalderetearen sekretuari buruz. Ez dago sekreturik zuetzat. Ez dugu sekreturik ez bat ere. Ongi da, eskerrik asko eta ongi pasa eta hone egin. Bai, eskerrik. Venga, jo. Hemen aurkitu dugu beste euskaldun bat. Zuk zer moduz kalderete prestatzen? Bueno, normalean elkartzen gara kuadrilla bat, Burlatako kuadrilla oso ezberdinak denok, ez gara euskaldunok eta, denok ez, batzuk bai, beste batzuk ez. Baina, Burlatakoak gara eta, elkartzen gara beti eta prestatzen dugu betiko modukoa. Frijitzen dugu pixkatxo bat konejua, gero egiten dugu pisto moduko zerbait, piperrekin, baratxurikin, tipula askokin, eta botatzen dute laurel pixkat, esaten dut botatzen dute, zenik ez dut prestatzen. Botatzen dute laurel eta uste dut espezia pixkat, eta hor usten dute patatekin, ordu terdi bat, eskerrik asko. Ordu terdi bat edo, egin arte, ez da gizen denbora, justu. Eta hor egoten dira, bueltak ematen hori bai, patatak deseiteko pixkat, ze haiek esaten dute, deseiten direnean, gero ematen du salsa loditzen dela pixkat, eta ematen du zerbait berezia. Eta horrela. Horrengoan hemen gaude, aita eta alaba aurkitu ditugu hemen intxaustian. Zuek zer moduz pasatu behar duzue gaurko eguna? Ongi, espero genuen gaur hemen kalderetea egitea, baina azkenin ez da sortatu, lagunak kale indute eta pixka giroa ikustera eta lagunen batea gonbidatzen gaitune, etorri gara, gutxien ez tragutxo bat hartzen genion, baina ez da hori ere ez ditugu aurkitu, nik uste errekan edo ezagin non egongo dire. Ongi da, nik uste duten dauden lagun pilarekin zerbait lortuko duzuela. Bai, alere gonbidatu gaituzte beste toki batean bazkaltzea eta gero etorriko gara, ze bakigu gero giroa sortatzen dela, musika pixka bat, eta jende animatua egongo dela, así que agertuko grafiko. Ongi da, eskerrik asko. Esan zerbait ez? Zuk naia, gustatzen zaizu kalderetea? Edo sopa nahiago duzu? Sopa nahiago duzu? Hala ba. Nik uste parrillakoekin elkartzen dela hobe. Ingarra eta txistorra baldin bago, gustatzen zaio gehiago, baiet. Oso, naia, eskerrik asko ba. Zuei, aio. Kaixo lagunak, zer moduz
Ondo. Bueno, a ber, galdera batzuk kalderetari buruz. Zein da zuen kalderete gozoa ateratzekoaren sekretua? Guk ez dugu kaldereterik egiten, kaldera urte batzuk erabaki genuen kaldereteak guztea eta egiten ditugu saieski batzuk. Horretik egin dugu panzeta eta txistorra, gauzio pixka bat. Eta egiten dugu horrela. Ditu gara egurri gabe, eta eskatu behar izan ditugu, Infrastruktura gutxirekin. izan dugu akatsa, baina puntatu dugu datorren urterako egur gehiago hartua dugu. Orduan kalderetea betirako kalderetari nire jautzi duzu. Bueno, hor dago Maitare eta Maitarek egin nahi du paella bat datorren urtean, baina... Migas. Ez, migas. Izabakoa da eta... Datorren urtean etorri batko gara migei buruz galdetzera orduan, ez da? Bueno, eskerrik asko eta ongi pasa gaurko eguna da. Berdin. Agur. Kaixo, hemen gaude Burlatako euskaldun pare batekin. Aizue, zuek zer moduz pasatuko zuen gaurko eguna? Ongi. Gaur lasai, espero. Bai, aber bihar bai gozatuko dugula, baina... Bihar da gure eguna, euskaldun eguna da. Bihar bai. Kalderetea prestatzen ari zarete, edo... Ni etorri nahi zen nahiarekin eta nahi dago prestatzen ni ez. Gu aurten lehenengo aldiz peinarekin bazkalduko dugu. Orduan batzuk kalderetea prestatuko dute eta beste batzuk bilduko dugu. Orduan aurten amesa posta. Lana banatu behar dira, horrela da. Orduan kalderetaren sekretua ez duzue jakingo zuek. Bai, amorea. Gustuarekin egin da. Eta jateko momentuan zer nahiago duzue, patata ala untxia kaldereta? Patata noski. Patata Untxia beste eta hogia. Hori bai. Ongi da, eskerrik asko eta ongi pasa. Vale, berdin. Kaixo, eta zuek zein da zuen ustez kalderete gozoa egiteko? Gozoena? Guk normalean azken urte honetan egiten ari gara paella, gehiena. Ere bai, kalderetea ere bai, baina nahasten dugu haragiak, hori aurten egin duguna da hori untxia eta txerrikumeak guztilikaz. Nahastu dugu eta, a ber, zer modu zateatzen den. Eta zuek zer nahiago duzu? Untxia, patata, tortillak edo zer? Patata. Untxia nahiago. Untxia ba? Bai. Paella jango duzu nire ustez. Ongi da, ongi pasa gaurko egunean eta disfrutatzera. Bai. Azten, primeran, eguraldi honekin gainera. Hori da. Oso ondo. Eskerrik asko ba. Zerrako zergatik. Beno kontatu digutenaren arabera, konturatu gara jaiaren arrakastak mailarekin zerikusia handia duela ere. Hau dela eta lagunekin hitz egin eta gero bagoaz lapikoren batetik zerbait probatzen uzten badiguten ere. Ongi pasatu gabe.